Jendeak emeretzen gutu eraginen, jardunaldiak, ba nola bait, eragineko modeloa edo Bizkaiko beste eskualdetara esportatzeko nahiz eta ez dagoen berez Bizkaira mugatuta. Eta ideia atera zitzaigun ikusi genuelako ba, Portugaleten eskerraldean eraginen antzeko gazte prekarioa sanbalada sortua zegoela eta ba, pentsatu genuen hori ere beste eskualde batzutara ba, nolabait esporta zitekela. Goizean mai inguru teoriko bat egongo da, edo teorikoagoa, non hitz egingo den prekarizazioari buruz eta ofentziba neoliberalari buruz. Horretarako gonbidatu ditu alde batetik Rafa Mayoral, PAH-en plataforma de Pesta Euskola Hipoteka plataforma neonikoa, bestalde Sánchez Mato, ekonomilaria dena, eta Elena Franco da Gipuzkoako diputazioaren ogasun diputatu hoia, baina ezin izango etorri, problema pertsonala direla eta orduan etorriko da bere mintegiko pertsona bat, Joseba Garmendia. Gero goizean ere eraineko kideok emango dugu hitzaldi bat ba egiten dugunari buruz eta nola diga gazte fronte baten sorrerari buruz. Ba, eskal ostean mainguru praktikoagoa egongo da. Mainguru horretan egongo dira batetik Peio Igeregi, Ela Sindikatuan egonikoa, Berta Garzia, Piztu Alarma plataformako pertsona bat eta Arantxa Tirado. Lehenik eta behin bakoitzak behira desake edo behira diesaioke bere egoera pertsonalari. Askotan ba, ez daukagu irterarik edo irtenbiderik gure egoeratik irtetzeko eta zentzu horretan ba, aukera hona izan daiteke batetik prekarizazio hori nondik datorren ezagutzeko ba, inguru teoriko dela eta bestetik ba, beste leku batzuetan sortu diren esperientziak edo berton sortu diren esperientziak ezagutzeko eta nondik jo ba, jakiteko. Duan hori dela eta gonbidatzen zaituztegu Bizkaiko gazte langile guzti hori eta Bizkaikoak espazatet ere bertora etortzera eta ikustera zer dagoen eta gazte fronte bat osatzeko prekarizazioari aurre egiteko.